Aldiak, aditzak adierazten duen ekintza noiz gertatzen den adierazten digu. Denboraren lerroan, hiru puntu zehazten ditu. Lehen aldia, elurte handia egin zuen goizaldean, eta ez ziren malutak urtu. Irinezkoak balira bezala geratu ziren gauza guztien gainean. Zuhaitz arramak ere, zuritasunaren azpian makuraraziaz. Eta altzairuan bezala, islatu ziren lehen eguzki erreinuak, ahul eta ausart. Orain aldia, elurte handia egin du goizaldean, eta ez dira malutak urtu. Irinezkoak balira bezala geratu dira gauza guztien gainean. Zuhaitz arramak ere, zuritasunaren azpian makurraraziaz. Eta altzairuan bezala islatu dira lehen eguzki errainuak. Ahul eta ausart. Eta gero aldia. Elurte handia egingo du goizaldean, eta ez dira malutak urtuko. Irinezkoak balira bezala geratuko dira gauza guztien gainean. Zuhaitz arramak ere zuritasunaren azpian makurraraziaz. Eta altzairuan bezala islatuko dira lehen eguzki errainuak, ahul eta ausart. Ikusi duzuen bezala, aditz laguntzaile mota bi dauzkagu. Lehen aldiko zen, eta orain aldiko eta gero aldiko da. Geroaldia aditz nagusiak adierazten du. Irakurritako testuan bada aditz bat aldatu eztena hiru aldietan. Irinezkoak balira bezala. Zer gertatzen da balira aditzarekin? Halako aditzen ekintza ez dagokio mundu errealari, alegiazko mundu bati baizik. Horregatik esaten zaie alegiazkoak. Thank you.